Gaurko jardunaldi bukatzeko, gure azken izlarie, Carlos Claria izango da. Bea Abanto Zierronakoa da, ikasketaz filologoa, eta bere pasio handie enkarterri die. Enkarterritako paisajea, hizkerak, hizkera zarrak, dantzak, musika, arkitektura, kultura tradizionala danetik ikortu du. Baina ez hori bakarrik, bere beste zuztarra Naparroko erronkari da, eta bertane lanak indakoa da. Hortaz, ikuspegi ederra dauke, Carlosek. Alde batik, Euskal Herri, mendebaldea, bestetik Euskal Herri, ekialdea. Begi baten enkarterrik, beste begin erronkarik. Eta horrek ikuspegi privilegiotu ematen dio, bere iritzi eta lanetako. Dana dala gaurko gaie, Bizkaia mendebaldeko burnigintza eta hizkuntza paisajekin lotutakoa izango da. Hortaz, hitz emango dugu Carlosi. Bai, eskerrik asko, Aitor. Burdinaren itzala Bizkaiko mendebaldean. Saiatuko naz bilbide bat egiten Bizkaiko mendebaldean zehar. Bizkaiko mendebaldea oso lurralde transformatua da gaur egun. Da transformazio horren zioak edo ziotako batzuk ikusiko ditugu. Eta, klaro, transformazio fisiko guztiek eta batez be gizarte transformazioak pilpilean sartzen badira, hizkuntzan ere aldaketak nabarmenak ekartzen dituzte. Eta horrek guztiak modu grafikoan erakusten saiatuko naz. Hemen dozue, mapa honetan Bizkaiko mendebala, eta hor ikusten ditugu hainbat udalerri, eta kanpotik ikusita, batzuentzat, hau da, Bizkaiko enkartazioa edo Bizkaiko enkarterriak. Beste batzuk mapa hau ikusten badabe, hemen ikusten dituzte eskualde desberdinak, alde batetik enkartazioak, baina bestetik mehatzaldea eta eskerraldea, eta bestetik azken bolada luzean inposatzen ari da edo mantentzen ari dan frankismo garaian sortutako kontzeptu bat, El Gran Bilbao. Orduan, izenez be ezin da izendatu modu bakar batez. Horregaitik aukeratu dut Bizkaiko mendebaldea. Eta mendebalde kontzeptu horrek dana hartzen dago. Bizkaiko mendebalde horretan, administratiboki bereziak edo desberdinak diren herri batzuk badaude, Barakaldo, besteak beste, Bilbotik oso hurbil, hori fabriketan da fabrika eta industria eta mehatzaritza giroan murgildutako herria, Bizkaiko bigarren herria, biztanleriaz, eta jatorriz Barakaldo be enkarterrikoa izan zen, gero banandu egin zen enkartazioetatik 15. gizaldian, eta 15. gizaldi horretan bestelako aldaketak ere gertatu ziren Bizkaiko mendebalde honetan. Besteak beste, Portugalete uria sortu zuten, eta justo hortik aurrera, Portugalete Bizkaiko beste uri ekin batera osatu zuen Bizkaiko juntetan bloke berezi bat. El bloque de villas y ciudad. Eta enkarterriarekin zerikusirik ez zuen garai hartatik, momentu hartatik. Garai hartan, Portugalete fundatu zanako garai hartan, gaur egun mehatzalde eta eskerralde izenez ezagutzen ditu eskualdeak, Somorrostro Arana zuten izena. Hau da, Somorrostro Arana.
hau bai, hemen ikusten dugu, Somorrostro Aranaren, edo ikusten ditugu Somorrostro Aranaren ezaugarri behinenak, mendia eta itsasoa. Eta hor bilatu behar dugu, bi elementu horien batzean, topatu behar dugu Somorrostro Aranaren eta Enkarterriaren eta Bizkaiko mendebalde osoaren aldaketa historikoa. Hastapenak, hau da, burdingintza eta burdinaren onomastikaz ariko gara, burdinaren toponimiaz, eta hastapenak ere bertan bilatu behar ditugu. Ikusi dugun mendi horretan, badago mendi zati bat, Loiola izena daukona, eta bertan dagoz hori, lehengo eta 13. gizaldi arteko hori, aztarnarik sarrenetarikoak. Loiola mendialde ura, garai desberdinetako aztarnategiak, erromatarren garaiko zeramika ere ugari agertu zen. Hau da, bertako gaur egungo paisaia. Eta hauek dira, inguru horretan konserbatu diren gure gana heldu diren toponimoak. Burtzako, Loiola, Olabarrieta, Urdaibai, Lugorriaga eta bar. Batzuk Olabarrietak, Lugorriagak lotura zuzena daukie burdinarekin. Mendian lantzen zan burdina batez be, mendiko burdinoletan, eta gure eskualde honetan ugariak dira mendi burdinolen aztarnak. Apur bat, konparatzeko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dauden burdinolen apur bat distribuzioa, igual ez da oso edo erabat zehatza, baina men ikusi lehi jatorrizko aztarnategietatik edo meategietatik hurbilen, gero eta hurbilago, gero eta ugariagoak dira burdinolak. 13. gizalditik aurrera, mendia utzita, ibaira etorri ziren burdinolak. Burdinola zarretako batzuk, 15. gizaldian dokumentatutakoak, Bidanzas y Fortunas liburuan Lope García Salazartarrak idatzitakoa, hor muñatonezko jauna zan, meategietako eta burdinolen ere bai jauna izan zen. Eta ikusi duguna izan da Urdandegieta, izeneko burdinola. Eta hori oso zarra da. Galdamez eta Barakaldo eta Güeñez arteko mugetan dago. Hain zuzen ere, El Regato izenez ezagutzen dugun auzo eta Aranaren buruan. Horregaitik, El Regatoko interpretazio etxean, gaur egun dago, hola gizon honen irudia. Bizkaiko mendebalde honetan ere mantentzen da, 1975 arte indarrean lanean egon zan burdinola bakarra, El Pobal. Eta beste burdinola batzuk egiteko, edo berre egiteko, eraberritzeko eredu izan dana. Burdinaren itzala, paisaian, nabarmena da, gure eskualdean. Hau da, Abantoko San Pedro eliz nagusia. Eta ikusten dozue, zelan hormetan, burdinoletako zepa, eskoria, zelako ugaritasuna daukan.
burdinola lantzeko, edo burdina lantzeko, beharrezkoa zen, egurra eta ikatza. Eta horren aztarnak ere, bai paisaian, bai toponimian, ugariak dira gure eskualdean. Hemen Txondor plaza bat badaukagu, gure eskualdean, Txondor plaza Torko esaten da. Gero, karea kiskaltzeko, kare harriak kiskaltzeko labeak ere bai, karea sortzeko, baina burdina ere arragoatzeko, burdina ere kiskaltzeko erabiltzen ziren labeak badagoz, edonun. Meate gizarrak ere bai, meagintza industriala hasi baino lehen, ja estatuak ustiatzen zituen meategi batzuk Somorrostoranean, eta horien adibidea, hau da. Eta hemen ikusten dira, meategi edo burdina lantzeko beharrezkoa zirean instalazio guztiak. Kaleroak edo karabiak, ikatza egiteko tokiak, ura atatzeko bombak eta elemento guztiak eukazan, meategi batzuk egozan. Eta burdinolak esartzeko ibai arro guztiak erabili ziren. Eta ibai askotxu dago, ibai erreka askotxu dago gure eskualde honetan. Euskal Herri osoan, batez be, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta Arabako iparraldean, eta Nafarroko iparraldean bebai, erreka eta errekasto asko dago. Orduan, horrek guztiak erabili ziren burdinolak ezartzeko. Eta da, Bizkaiko kontestuan gure eskualdea, gure Bizkaiko mendebaldea, eta hemen markatu ditut ustiategi nagusiak. Lehenengoa, Triano, gero, importantziaz bigarrena, Triano dago Somorroso eta Galdames artean, bigarrena Galdames eta Sopuerta artean, hirugarrena Sopuerta eta Arzentalesen artean, laugarrena Alonsotegi, Bilbo eta Basauri hartzen dituena, eta bosgarrena, Astarna meategi zahar batzuk ere, badagoz Karrantzaranean, Karrantza Lanestosa Kantabriako muga horretan. Eta hemen ikusten dituzue, gure eskualdean, mendebalde honetan dauden ibai arro guztiak. Arroz-arro joateko, horre dituzue, purbat olaguneak zeintzuk diren, Karrantzako olaguneak zeintzuk diren, Amborrio, Saguasal, Labarcena, Kontxa, El Cerro, Bollando, Basaguas, Molinar eta bar, eta burdinari lotutako toponimoak, Laiseka, Cueto la Ferrería, Campa de la Ragua, Joyas Quemadas eta bar. Hain zuzen be, hemen Karrantzan badago, edo baegoan, ola zahar bat, Bidanantzazen ere dokumentatuta dagoena 15. gizaldian. Amborriosko burdinola. Gaur egun be, burdinola ez dago, astarnak bai badaude, baina burdinola ondoan dagoen zelaiari ondino esaten jako la Campa de la Ragua. Burdina kiskaltzeko, burdinari azken bustinak eta lurrak eta kentzeko, garbitzeko eta biltzeko erabiltzen zen tokia. Gure mendebalde honetan arragoa esaten zen. Eta el Cueto de la Ferrería. Hola gainean egoan kuetoa edo mendizka, tontortxua. Eta fijatzen basarie, hemengo toponimo gehienak erromanikoak dira, Amborrio, Sanguasal eta bar. Eta gero ikusiko dugu, mendebaldetik ekialdera etorriaz, zelan aldatzen dan toponimia erromantzearen eta euskal toponimiaren arteko oreka. Bigarren zerean, bigarren ibai arroan,
honelako toponimoak topatzen ditugu, errepikatzen dira askotan, Laiseka, Larragua, Escorial de la Ferrería del Cándano, Campa de la Herrera, Fuente del Oro, Iturrigorri, Arroyo de la Fragua, Los Tueros da, hori ikatza egin dan toki bat. El Martinete, eta olaguneak, El Cándano, Mollinedo, que esan nahi dau, erroten tokia, boluen tokia. Baina, errotak eta burdinolak alkarren lotuta dagoz, ezinbestean. Hirugarren arroa, hau da, Kadagua ibaiaren arroa, eta gero Arabatik eta Okendo aldetik datozen ibai batzuk ere batzen dituena, eta horretan, ibai nagusia Kadagua edo Salcedon, garai batean Salcedon izenez ezagutzen zen, ze Salcedo Arana da, Balmasedatik, Balmaseda eta Alonsotik artean dagoen aran hori, eta gaur egun Güeñes eta Zalla kontzejuak daude bertan, eta gero Gordesola Arana. Orduan, Gordesola Arana zeharkatzen dagoen ibaiaren izena, gaur egun Herrerias da. Garai baten Ibai Zabal zan, Ibai Zabaletako bat, Ibai Zabal baino gehiago izan dira Bizkaian. Da, horbe, burdinola asko eta asko. Eta laguneak ikusten dituzue. Balmasedan, el Peñueko, Laiseka, Tamblazan, Valdemollina, Terreros, Mimetiz, eta hemen hasten da batez be euskal toponimia bete-betean agertzen. Arangoiti, Rekalde, Largatza, Masukera, Rodallega, Solaguren, Uribai, Basabe, Zaldu, eta bar. Ibai arro honetan, daukaguz, igual burdinolarik garrantzitsuenak edo potenteenak. Eta ibai hau da Somorrostro edo Barbadun izenez ezaguna dan ibaia. Ibai hau erabat bizkaitarra da, edo erabat enkarterritarra. Erabat Bizkaiko mendebaldean sortu, Kolitza mendiaren hegalean, da, bukatzen da, heltzen da, itsasora, Arena izeneko hondartzan. Osea, erabat enkarterritarra da, eta enkarte toponimia kontuetarako oso kontuan hartzeko arroa da. Ze nolabait esateko ardatza da apur bat hori euskal toponimia aipatu duguna eta erromantzezkoa bereizteko erabili aldugun erreferentea da. Eta hor, olaguneak, denetarik daukagu. Santelice, Solabarrieta, Llantada, El Pendiz, Arenaza, Txuriaga, El Pobal, Villotxi, Rebeñaga, La Fragua, Fuentefría, Mustariaga, Calleja Verde, ikusten dozue apur bat toponimia zelan nahazten dan, eremu ardatz honetan. Eta bestelako burdingintzarekin eta meagintzarekin zerikusia dan toponimia, hau da, burdinaren toponimia, burdinaren itzala, ugaria da. Villa Chiquita, La Sonda, El Tambor, La Brecha, Los Terraplenes, Tomedaguas, hemen ez dira sartzen bakarrik burdinola zaharrekin lotura zuzena duten izenak. Baizik eta hor meagintza modernuaren ondorioz sortutakoak ere bai. Eta azkenen beste ibai arro bat edo beste ibai batzuen arroak ere baditugu hemen. Eta hau da Somorrostroraneko, Meatzalde,
eskerralde eskualde horretako ekialdea. Eta hor, badaukagu Kadaguaren zati bat, eta badaukagu Loiola mendigunetik etortzen diran errekastoak eta ibatxuak. Eta hor dago, esaterako, besteak beste, lehen aipatu dugun Urdandegi eta Burdinola. Eta hemen oso trinkoa da Burdinaren toponimia zarra. Hor aipatuko dugu, Eskauritza, El Escorial, Las Chirteras, La Rineta, Txatxarros, Loiola, Bitarratxu, Mallorca, Masukeras, eta trenbide nagusiak ere bai. Trianoko trenbidea, Orkonerakoa, Lutxana Mininena, Franco-Belga enpresarena, Galdamesko trenbidea bebai, Bengolea, Basarrate, Tollaran, La Fanderia, fanderia bat egon zan, eta toponimo bitxi bat Mea Larrineta. Mea Larrineta da, seguru asko, horre Burdina kargatzeko, Mea kargatzeko, plaza bat, zelai bat, edo zelai batzuk. Hori, 15. mendean sortutako Portugaleteko Urian ere, bere toponimian, Burdinak garrantzia izan zuen Portugaleten, egozan kai bi, molla bi, portu bi, bat azan Mearen herribera, edo la Ribera de las Venas, agirietan agertzen dana, eta bestea azan Arrainaren herribera. Hirugarren fasean, hirugarren etapan, Somorrostrotik mehatzaldera Burdinaren oihartzuna, adieraziko dizuet. Somorrostrotik mehatzaldera, ze izena bera ere aldatu egin zen. Somorrostro jatorrizko izena, eta enkarterriak jatorrizko izenak apur bat erabilera galdu, edo erabilera aldatu, eta dana izan zen, garai honetan ja bihurtu zen mehatzalde. Abia puntua, azken karlista da, horren ondorioz forua galdu, eta hasi zen meagintza industriala. Ustiatzen ziren, mineralak ziren alde batetik bena, hematitez gorria, aberastasunez edo burdinez importantziaz bigarrena rubio, hematitez parda, eta hirugarrena beste oligisto mota bat campanil. Horrek dira, hiru mineral nagusiak, eta batez be Somorrostron egoten ziranak. Horren ondorioz, mineralen ondorioz, Somorrostro aranaren banaketa ere etorri zan, eta hori ikusten dozue Triano izenez markatu dodan alde hori, eremu hori, hor daude meategi zarrak, gero Grumeran mendian ustiatu ziren beste meategi berri batzuk, Somorrostro eta Galdamez artean, hau da, gaur egun eremua, hau da Galdamezko aldea, hor zeuden Galdamezko meategi nagusiak, Somorrostroraneko meategi inguru horretako toponimia, horbe
bietako toponimoak ikusten ditugu, erromantze izaerakoak eta euskal toponimoak. Eta hauek dira, Trianoko mendien izenak. Urtsako, Labutrera, Loyola, Olabarrieta, Urdaibai, Lugorriaga, Frados, Polberos, Bitarratxu, Mendibil, Atxaniega, Arnabal, Zeitegi, Perenal, eta bar. Toponimo kurioso batzuk be badagoz, badago toki bat, Campana Sarriba, izena daukana. Mendi eremu bat da. Eta, bueno, askotan interesgarria da, gehienetan edo beti toponimoen esan nahia, jakitea edo aztertzea, eta orduan Trianoko Somorrostoraneko kontzejuek izan zuten foru berezi bat, lege berezi bat mea ustiatzeko. Eta, bueno, foru horretan agertzen zen hori, bakarrik posiblea zala, meategietan lan egitea antes de que tocara la campana de la Ave María. Hor euki aldugu toponimo baten jatorria. Hau da, Galdamesko pertsona baten gutun bat, eta mehatzaritza industriala pilpilean egoan garai hartan, arek esaten dau, pues que en las peñas que antes no había nada, ahora hay multitud de gente y esos grandes peñones pues lo están derrumbando, están sacando cantidad de mineral, eta Gallarretan eta Txiniegan Elisa Barriak egiten ari dirala. Gallarreta gaurko Gallarta da, Txiniega da, gaurko Larboleda. Orduan, hor toponimo batzuen aldaketa ere ikusten dugu. Eta horren ondorioz, meagintzaren ondorioz sortzen da gizarte berri bat. Eta gizarte berri honetan, Bizkaiko mendebaldeko gizarte berri honetan bat egiten dute arrantzaleak, nekazariak, gizon emakumeak, mehatzariak, barrenadoreak, gizarte barri bat sortzen da. Eta paisaia barri bat ere bai. Eta hor, nahazten dira, etxeak, auzoak, meategiak, elizak, mota askotako herriak, hau da, Gallarta herria, garai baten Gallarta Abantoko auzo bat da, baina garai baten Gallarta bihurtu zen mehatzaldearen, Somorrostoranaren herriburua nolabait esateko. Ikusten dozue zelako herria. Eta hemen egon zen meategietako hospital nagusia bebai. Areiltza doktoreak sortutakoa eta kudeatutakoa. Garrantzi handikoa. Larboleda, beste herri importante bat, beste maila batean, mendian sartuta. Mehatzarien etxeetan be, burdinaren aztarnak ere ikusten ditugu. Hor ikusten da, minoia esaten dautzoguna, minoia da hori mortero berezi hori, gorrizka, eta etxeen hormetan be, ikusten dira eskoria satiak, eta bar. Hor, instalazioen, guztiategien eta etxeen nahazte hori ikusten dozue. Hau da, plano inklinatu bat, el 1 izenez ezagutzen zana, plano número 1 de la compañía de la Elvira, baina el 1 gaur egun da toki horren izena. Osea, toponimo bihurtu da. Lurraldearen beste janskera. Paisaiaren
Aldaketa, hau da, Arrontegi zubia. Arrontegiko zubi ondoan egoan torretxe handi bat, importante bat, Lutxanako torretxea, aiaratarrena izan zana, eta horre bukatzen dira trenbide, mehatzal trenbide nagusiak. Orkonera, Franco-Belga, Lutxana-Minin, danak bat egiten dute bertan. Elpobaleko Burdinolak, 20. gizaldiko erdialdean be, horrelako harremintak eta egiten zituen, etzan goiko Burdinola bat, baina lan egiten zuten, eta batez be, hori, mehatzaritzarako harremintak egiten zituzten. Eta oso lotuta dagoz, lehen esan dudan moduan, errotak eta burdinolak. Eta paisaian ez ezik, herri batzuen heraldikan ere, burdinolen itzalak islada izan dau. Hau da, Turtzioz haraneko armarria, ikusten dozue. Ze motibo aukeratu duten armarri modura. Hau da, Abantoko udal armarria. Eta hemen hainbat elementu heraldikoetan ahazten dira, Aiarako konteen sotuerrak edo aspa horrek, koroa bebai, otzoak, baina azpian Trianoko mendiak, kolorez urdinak, ze egoan mea mota bat ia urdina sana, eta oso brillante, oso iluna, eta orduan gure eskualdean, igual gauza bat oso baltzarana danean, oso beltza danean, es tan negro que parece azul. Orduan, mendien urdin hori markatuta dago Abantoko armarrian. Beste bat, Barakaldoko armarrian be, heraldika elementuekin batera, agertzen dira, Barakaldo herria edo elizatearen sorreran parte hartu zuten etxe zaharren ordezkariak, eta dira 12 kainoi horrek. Batzuentzat kainoiak dira, beste batzuentzat hiltzeak, beste batzuentzat ferrones. Ferrones esan nahi dabe, burdinolak zirala, herriaren aberastasunaren elementurik behinena. Orduan, hemen armarrian errepresentatuta dagoz, Ayala, Aranguren, Bengolea, Beurko, Retuertu, Irauregi, Zuzunaga, Zuazo, Larrea, Llano, Lutxana, Lurkizaga, oinetxeak bakarrik eziranak, baizik eta burdinolen jaubeak. Gero naturak askotan, edo gehienetan bere lana egiten dau, eta aintzineko mehatzaritzako paiseiak beste modu baten agertzen dira. Hau da, Arboleda Ortuellako golf zelaia. Eta, hau da Petronor, Aranaren ondo osoa hartzen dauena, gaur egun. Orduan, industrian da meategietan bilatu behar dugu izen zarraren aldaketa. Orduan, Enkartazino eta Somorrostro jatorrizko izenetatik etorri gara ezkerralde eta mehatzalde
izen berrietara. Hizkuntzaren paisaiaren eraldaketa ere ikusiko dugu. Meatzagaritzak eta industriak jatorrizko toponimiari ezarritako janskera berria. Meategiak ustiatu baino lehen, edo ustiatu bitartean, koto mineroak eta sortzen zituzten. Eta koto minero bakoitzak badaukan bere izena, jaubek jarritakoa. Orduan, konparatzeko adibide batzuk ekarri ditut. Esaterako, hau da, Abantoko jatorrizko toponimia. Eta hor ikusten ditugu izenak, Gallarreta, Castielzarra, Villamonte, Kotarro, Aldoatxe, Las Carreras, Torremoje, San Lorenzo, Kotorri, Olabarrieta, eta bar, Murrieta, eta bar. Bueno, meagintza berri honek, paisaian ez ezik, herrietako toponimian, herrietako onomastikan azken finean, bere aztarna nabarmena itxi du. Esaterako, hemen daukagu Abanto udalerria, eta Abantoko toponimia zarra, ikusten dozuena, San Juente los Eros, Castielzarra, Olabarrieta, Gallarreta, Balastrera, Olabarrieta, eta bar, baina meagintzaren ondorioz paisaia eraldatu, gizartea ere erabat aldatu, eta horren ondorioz paisaiak janskera berria hartzen du. Eta askotan hori meategien izenak, izen barriak, garrantzia handia hartzen dute toponimo zarra baino. Garrantzia handiago hartzen dute. Muskizen gauza bera, Muskizko toponimo zarrak, Muskiz Memerea, Barbadun, Gerrolada, Kalorko, Rebortun, Inesilla, Alpobal, Lagurriaga eta bar, eta janskera berria, meategin izenak. Barakaldon gauza bera, Agua Salada, Agirre, Aldana, Alonsotegi, Altamira, Aranguren, Arbolar de Burzako, Aldana, Argomal eta bar, eta meategien izenak bere tokia hartzen zutena. Horren ondorioz, mehatzeak, instalazioak eta azpegiturek askotan usten dute euren aztarna, behin betiko. Eta hemen ikusten ditugun izenak, Vía Chiquita, La Sonda, El Tambor, La Brecha, Los Terraplenes, Tome de Agua, Las Galerías, askotan dira auzoen izenak, auzo izenak bihurtu dira. Esaterako, batzuk oso nabarmena dira, Barrio Fonso, La Elvira, La Orconera, horrek gaur egun auzo izenak dira. Cantábrica, Rubias, Carolinas. Eta bueno, gure azken kapituloa da mendebaldeko hizkuntzak. Ze gure ibilbidean ikusi ditugu toponimos ezberdinak, euskeraren eragina, erromantzearen eragina ere bai, eta honetaz argi apur bat emateko, hemen daukagu euskalkien ohiko mapetako bat, eta hor garbi ikusten da euskararen muga zeintzuk ziren 19. Gizaldiko azken boladan, azken zatian, eta hon badabilau. Eta euskararen muga baegoan gure mendebalde honetako ekialdeko eremu honetan. Barakaldo euskalduna zan, herri euskalduna zan, oraindik hori 19. Gizaldiko hasierako urtietan. Aiara Araneko herrietan euskal aztarnak nabarmenak dira, baina ez da gauza bera gertatzen Enkarte herrietako
gure mendebalde honetako mendebaldean. Euskara eta gaztelanian, Barakaldo eta Somorrostro aranean, apur bat, testigantza batzuk badagoz, 18. Gizaldi artekoak, baina oroar eta ikusi izan dugun toponimiaren arabera, ikusten dugu zelan gure eskualde honetan, gure Bizkaiko eta Euskal Herriko mendebalde honetan bat egiten duten tradizio linguistiko zahar bi. Alde batetik, ekialdetik datorrena, euskal tradizioa, eta beste batetik, Kantauri itsasoko hori eskualdearekin ere konpartitzen duguna. Orduan, bertan, gure mendebalde honetan ikusten ditugu toponimoak, Barzena, Barbadun, Barrago, Kueto, Pando, Somo, Somorrostro, Llosa, Ilso, Siebe, Pobal eta bar, mendebaldean ere ugariak diranak, eta beste alde batetik, euskal toponimoak ere ikusten ditugu. Larrurriaga, Merea, Laureta, Gerrolada, Baluga, Boluagatik edatorrena seguru asko, eta bar. 15. mendean, gure paisaia toponimikoa nahiko finkatuta zegoen. Orduan hemen ikusten dugu, Somorrostro eta Barakaldoko herrietako toponimiaren muestra bat. Eta hemen ikusten ditugu ekialdeko herrietako toponimoak, gehienak erromanikoak dirala, gizaldi honetan, 15. gizaldi horretan, erdian aldaketa ikusten dugu edo bietako toponimoak ikusten ditugu, eta ero Barakaldon batez be, euskal toponimoak batez be. Nolabait nolabait adierazteko, lehen aipatu dut Barbadun ibaiaren arro hori, pur bat ardatz modura, genezake pur bat euskera eta romantzearen arteko muga hori definitzeko. Claro, ez da lerro zehatza. Gero, aztertu beharko da pur bat, eragina hemendikona ere sartzen da, hemendikara ere sartzen da, ze askotan gero toponimia bizi da hizkuntzan bertan. Orduan, hemen muga fisikorik eta iaia ez dago, alkarrekin bizi izan diren herriak dira, eta normala da apur bat truke hori nabarmena izatea. Toponimo berezi batzu badagoz, Iseka, Barzena, mendebalde osoan topatzen dugu, Atlantikotik ona, Barzena, Barzea, Barza, izen hori modu askotan topatzen dugu. Azken Barzena, Somorrostroraneko erdialdean dago, San Pedro Abanton. Eta justu, azken Barzena dagoen tokitik oso gertu, 3 kilometrora, lehengo Ibarra dago. Orduan, pentsaginke, Ibarra eta Barzena baliokideak endirala. Olabarrieta izenarekin ere gertatzen da, Olabarrieta Sopuertan topatzen dugu azken Olabarrieta, hortik mendebalderuntz ez dago bestelako Olabarrietarik. Baina, bai badagoz Boluaga eta Iseka asko. Orduan, Iseka toponimoak adierazten dau odi bat. Eta Iseka toponimo horren eragina heltzen da Ason ibairaino. Orduan, toponimo berezi batzuk sakonki aztertzekoak badaude. Eta hemen, paisaia apur bat jantzia. Lehen ikusi dugu
Trianoko mendien irudia, eta ikusten ez genduena hemen ikusten dugu. Toponimoa, paisaia, linguistikoa.